Umeak ekarri dozuz, esaten eutzien. Bardi zen, 13, 10, zein 5 seme alaba. Jangoikoak gure bazanak. Bere alaba eta hilobentzat ez daude holango likura. Gu, gazteak ginenean, batzuk bakarrik baten ziren Londresena. Ezin ginunok holangorik ordaindu, bizitza arriskuen ipinten ginun benetan berriz. Etxe pribatuta lagunduta, zein bakarrik perexila erabilite, egoerea larritu, eta laguntze eske urtetan gindunean seinalatzen gintuzte, zigortzen gintuzte. Hil ziren guztien gaiti, borrokatu gino. Berriro bezpasetako borrokatuko dugu. Sexu hezkuntza eta antisorgailuen inguruko informazioa ezinbestekoa da gazteontzat. Antisorgailuak ez abortatzeko. Aborto libre eta doakoa ez hiltzeko.